pertsona, emakume, eta irudimen handiko, eta imaginazio handiko pertsona. Irakurtzia eta idaztia bet txikitatik gustau jata asko, interneta zala, lo más, eta orduan, telekomunikazioa goberatu nitxun pizkat, gaitxasunanak alako, eta esan haman gaitxik ez, egun baten, derecho ikastea nahi badot, eukiko dut igual aukera hori edo ez, eta ingenieria sartu nintzen. Duzunak garrantzia dakala eta ikasten jarraitzen duzula bai, ez? Osea, basabizela zeu zehitzen, edo diferentzia bat markatzen, ez? Nik emakumeen aldetik, nik nire klasian hasieran 4 emakume ginen karrera zinaganean, eta aurrekoan egon nintzen promozio berriko batuekin, eta igual izango dira 15, ez? Indogula pizkat bideo hori bebai, hori eskartzen dozu, igual. Eitzen gauzak. Nik behintzan ere harreta beti egon da gaiz hau, nik zehoz erakusten badiate experimento bat eitzen edo, nik uste dut hor piztutzen dela unietan gaiz hau ikasteko edo jakiteko hori liburu baten irakurtzen dozu zenian apuntia, beharrezkoa dira horre bebai, baina nik igual alde hortatik, pizkat parte hartze hori sustatzera joko nuke. Kasuan nire ama, zen eramak bere gara izan informatika ikasi zegoen.